Bai, eskandalo itzela honetan ez daki ondo grabatuko dan, baina bai, ikusten da giroa berotzen ari dela, hotzetik epelera eta epeletik berora, eta espero dugu gaurko eguna beti gogoratzea, duela urte batekoa gogoratzen dugun bezala. Eta Martitzenetik aurrera edo zer? Eta orain artekoa, zelan joan da herrian lana? Hasieran pizkatu, da berotzen, azkenean karrera bonita. Egia zabalane egun beste, baina, gaur gintzazko etorriko dela, eta azken orduan zaman bezera bete edo erdi bete. Bai, beteko dugu, ikusten jendean oso animoso dagoela, kriston jendetza, beteko dugu, bai. Egunabiak laguntzen du. Zaten ez da zaman bez, hau ere beten berda, eta jende asko berda hemen, eta beste hirietan, eta ez da gure erro. Bai, Hemendik aurrera zein da gure beste erronka egingo dugu, baina nik uste dut sakondu behar dugula herrietan eta jende gehiago guregana ekartzea. Hor adibide bada da, azkenean gure eskuren ekimenean beti esaten da konplizidadeak lortu eta beti dago humorez edo ez humorez gorliz prentziaren hori, eta horrelako ekimenekin konplizidade bi herrien arteko eta pertsona desberdinetako konplizidadeak lortzen direla frogatzen ari gara. Bai, eta gorlentzian ditugu. Hemendik aurrera, ea gorlentziaren proiektua aurrera joaten da, eta hau da horrelako ekimen bat. Adibide bat.